lehen aldiz, lehen aldikotz, urte luzez, mundu guztiak pentsatzen du ezker independentistak irabazi ditzazkela hauteskunde autonomikoa. Eta arrazoia dute, irabazi daitezkelako. Eta horrek lagunak galdera bat egitera eramaten nau. Konturatzen zarete noraino heldu geran. Konturatu zarete noraino heldu geran. Bide guzti hori egin dugu, Gasteizen lehen indarra gera, Oionen alkatetza daukagu, Iruña gobernatzen ari gera, Gipuzkoan erretz irabazi genuen. Guzti hori egin dugu, Lapurdi basena farrata siberoan emaitzak oso importanteak dira. Herri hau, martxan dagoen herri bat da. Herri honek badu xede bat, eta xede horretan herri honek aurrera egingo du. Eta horretan ezker independentista bere kolumna bertebrala izango da. Eta hori da posten gaituena.